Gabon guztioi, azkeneko egunotan nazioarteko begirada Glasgown egon da. Eskozian egiten ari da COP26 klima larrialdi buruzko nazioarteko goi-bilera hilaren 12an bukatu egingo dena. 200 bat agintari bildu dira bertan klima larrialdiaren konpromisoak hartzeko helburuaz eta dagoeneko bada akordiorik. COP26 klima larrialdiari buruzko nazioarteko goi-bilerak 200 bat estatu agintari batu ditu klima larrialdiaren aurkako konpromisoak hartzea helburu. Tartean deforestazioa gelditzea eta isuriak murriztea. Gainera, Global Carbon Project egitasmoaren azken txostenak iragarri du isuriak 2032an eten beharko liratekeela egungo erritmoan jarraituz gero. Mundu osoko zientzialariek osatzen dute sarea eta txostenak ere ondorioztatu du herrialdeek iaz baino 4,9 karbono gehiago isuriko dutela. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiaren esanetan, Glasgow, Eskozian, azaroaren 12 arte luzatuko den bilerak balio behar du lurraren berotzea 1,5 gradura mugatzeko helburua bizirik mantentzeko. Eta Nazio Batuen erakundeko buruak nabarmendu du horretarako premiazkoa dela berotegi gazen isuriak 145 murriztea 2030erako. Enough of burning and drilling and mining our way deeper. We are digging our own graves. Izan ere, egungo konpromisuekin 2,7 gradu beroago litzateke planeta 2100 urtean. Horregatik helburua lortzeko adituen ustez ezinbestekoa da isuriak murriztea baita 2050erako karbono neutraltasuna ziurtatzea ere. 2004ko Parisko hitzarmenak jarri zuen lemuarria eta Boris Johnson Erresuma Batuko lehen ministroak adierazi du orain agintariek konpromiso irmoak hartu behar dituztela. The clock on the doomsday device that I talked about is still ticking. But we've got a bomb disposal team on site. And they're starting to snip the wires, I hope some of the right wires. Hala, klima larrialdiaren aurkako konpromisoak hartu dituzte estatu buruek eta gobernu buruek, baina ez dute asko zehaztu nola beteko dituzten. Batik bat herrialde inguruk onartu dute 2030erako metano isuriak 130 murriztea. Horrez gain, baso eremuen suntzitzea eta lurren degradatzea geldierazteko konpromisoa hartu dute herrialdek baino gehiagok. Sinatzaileen artean daude Kongoko Errepublika Demokratikoa, Errusia, Brasil eta Indonesia. Zehazki, 4 herrialde horiek mundu osoko basoen 185 osatzen dute. Hala baina ekologistek salatu dute azken urteetan legez kanpoko baimenak eman dituela Kongok egurra ustiatzeko. Era berean, Fridays for Future mugimenduak hainbat protesta egin ditu egunotan, aldaketa ez dela bilkuratik etorriko hartarazteko. Baina bestalde goi-bilerak badu behaldea. Ere COP26 aldaketa aldia plataformak mobilizazioak iragarri egin ditu azaroaren hasieran hitzorduaren gabeziak salatzeko. Plataforma ekologistak salatu du, besteak beste, goi-bilera partziala dela. Hegoaldeko herrialdeen parte hartzea oso txikia delako. COP26 bileraren gabeziak salatzeko COP26 aldaketaldia plataformak mobilizazioak egingo ditu asteburuan. Plataforma ekologistak salatu du goi-bilera partziala dela hegoaldeko herrialdeen parte hartzea oso txikia delako. Gainera, COP26 aldaketaldiarentzat hegoaldeko herrialde horiek dira klima aldaketaren ondorio larrienak jasaten dabiltzanak. Plataformaren arabera energia berriztagarriak beharrezkoak izan arren ez dira konponbidea, ez direlako gai egungo kontsumoa bermatzeko. Plataformaren ustez irtenbidea egungo kontsumo joerak alde batera ustea da eta baita aberastasunaren banaketa eta lanaldiaren murrizketa ere. Gauzak horrela, azaroaren 6an, larunbatean manifestazioa egingo du Bilbon eta egun berean ekintza bat egingo du Donostiako Kontzan. Eta Nafarroan legealdi erdia iraganda 2 urteotan egindakoaren inventario luzea egin du Maria Txigite gobernuko lehendakariak. COVID-19 osteko garai honi itxaropenez aurre egiten diotela nabarmendu du, naiz eta gaineratu duen hodeitzar batzuk ageri direla ekonomian hala nola industriari eragin dioten hornidura arazoek eta herritarren erostalmenari eragiten dioten inflazioak.
Este año, por lo tanto, lo estamos cerrando con buenos indicadores sociales y económicos, creando empleo con un anteproyecto de presupuestos histórico que evidencia las prioridades y el modelo de sociedad que queremos, con históricos avances en el autogobierno y con 2 planes aprobados que son especialmente importantes, el de empleo y el de convivencia. Tenemos ahora mucha tarea, no solo para implementar las transformaciones, sino para hacerlas con garantía de equidad y de igualdad de oportunidades. Tenemos que recuperar la presencialidad en la atención primaria y situar a nuestro sistema de salud en el siglo XXI. Seguir apostando por la educación como palanca imprescindible y por la formación y recualificación para que toda la ciudadanía pueda estar preparada para ese modelo al que caminamos deprisa. Ipar Euskal Herrian aldiz etxaldeen segida ziurtatzeko laguntza eskatu egin du Euskal Herriko Laborantza Ganbarak. 3 etxaldeetatik batek ez du segidarik Ipar Euskal Herrian, aterabidea helburu Euskal Herriko Laborantza Ganbarako instalazio transmisio zerbitzuaren garapena laguntzeko diru kanpaina bat antolatu dute hala, etxaldeen biziraupena nahi izan ez gero, jendarteari kanpainan parte hartzeko deia luzatu dio egiturak. Eta ekonomia arloa aurrean, Eusko Legebiltzarrean sailez zail datorren urteko aurrekontuen berri ematen jarraitzen dute zailburuek. Besteak beste osasun saila da zuzkidura ekonomiko handiena duen saila. Gaur amaituko dute proiektuen azalpenekin eta datorren astean negoziaketei ekingo diete Legebiltzarrean. Aurrekontuen inguruan doa gaurko eguna ere Eusko Legebiltzarrean. Mahai gainean dauden Jaurlaritzaren datorren urteko aurrekontu proiektuak sail bakoitzari dagozkion diru partidak aletzen bukatuko dute gaur Legebiltzarra sailburuek. Aurrez entzundakoetan digitalizazio arrakala murrizteko 60.000 ordenagailu eskuratuko dituztela azaldu du Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak, eta udaberrirako 1000 inguruko lan eskaintza publiko izango dela iragarri du aurrekontutik bere sailari dagokion diru partida azaltzerakoan. Ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak 777 milioi euroko aurrekontu aktibatu du ekonomiaren suspertze eraldatzaile inklusibo eta jasangarriaren zerbitzura. 2021 baino 123 milioi euro gehiago dira, industria garapena indartzeko, ikerketa eta garapena areagotzeko, industria lurzoruak berreskuratzeko eta lehentasunezko eremuetan jarduerak eragiteko. Horietatik 580 milioi euro bideratuko dira inguruko enpresa txiki eta ertainak laguntzeko plan berezira. Bestalde osasun saila da aurten ere zuzkidura ekonomiko handiena duen saila, eta ia 2.000 euro bideratuko ditu pertsona bakoitzeko osasun gastura, eta orotara 4.352 milioi euroko aurrekontua izango du 2022an osasun sailak. Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuaren herena baino gehiago euskal osasun sistemari eusteko da. Eta etxebizitzarako eskubide subjektiboa garatzeko bidean aurrera urratsak iragarri ditu Iñaki Arriola etxebizitza eta garraio sailburuak. Aurrekontu proiektua dagoen horretan onartzen bada 25 euro gehiago 275 eurokoak izango dira Jaurlaritzak etxebizitzarako emango dituen laguntzak. Arratsaldean amaituko dira saien azalpenak, autogobernua eta merkataritza eta turismo saiek emango die amaiera hain zuzen. Negoziazioari dagokionez, bien bitartean EH Bilduk ez du bererako borondaterik ikusten adostasun batera iristeko. Elkarrekin Podemosiu prest dago negoziatzeko, baina uste du murrizketa sozialak daudela eta ez diela erantzuten egungo erronkei. Eta ekonomia arloko kontuekin jarraituz, ESK sindikatuak irregulartasunak salatu ditu Bizkaiko Foru Aldundiaren albaitaritzarako lan eskaintza publikoan. Sindikatuaren hitzetan itxuraz, Foru Aldundiko goi mailako hainbat funtzionariok adostatuko ekintza bat egon da, eta ekintza horren ondorioz bitarteko funtzionario bat onuradun atera da horrela. Espezialitate horretako plazen behin betiko esleipena kautelaz geldiarazteko eskatu dio sindikatuak Bizkaiko Foru Aldundiari. Urriaren 29an norbait sartu zen diputazioak kudeatutako animalia ustategien erregistroan, eta bertan ebatxe egin zituen lehen froga praktikoari buruzko hainbat gai. Jarduera hori nekazaritza arantza eta elikadura ministerioaren mendeko Zitran aplikazioan erregistratu zen. Eta jarduketa hori 2020ko azaroaren 25ean ezabatua izan zen, hau da, froga egiteko egun gutxi falta zirenean. Guraldetik, gaur egun ez dakigu nork ebatzi zuen aplikazio informatikan froga praktikoa, ez da nork erabili zuen ere, baina zalantzarik gabe bertako sarbidea duen norbaitek egin behar izan zuen, hau da, Bizkaiko Foru Aldundiko funtzionario batek.
Era berean, ez dago inolako zarantzarik, hautaketa prozesuan parte hartu zuen erakunde horretako bitarteko funtzionario bakarra izan zela froga gainditu zuen pertsona bakarra. Oraingoan iparraldera begira, gurean gaur magazinean Peio Jorajuria zehazkako lehendakaria izan dugu gaurkoan. Izan ere, hizkuntza gutxituen aldeko molak legearen kontra Frantziako Konstituzio Kontseiluak hartutako ebaspenen ondorioak aztertu berri dituzte Baionako jagon jardunaldietan eta bilkuraren ondorioez mintzatu da gurean. Biziki interesgarria izan da. Euskaltzaindiak eta Euskal Konfederazioak elgarrekin antolatu zuten saila hori. Gomitatuz ez bakarrik Ipar Euskal Herriko eragileak, baina ere Frantzia osoko eragile batzu. Eta neurtu ahal izan da. Molak legeak ekartzen zituen alde honak, artikulu batzu hartuak izan baitira. Baita ere alde txarra, beraz ebazpen horren ondorio txarrak eta zentsura hori. Eta kiroletan Gernikak 72-67 galdu du Virtus Boloniaren kontra Eurokopako 4. jardunaldian. Eurokopako 4. jardunaldiko lehia galdu du Lointe Gernikak Italiako Virtus Boloniaren aurka. 72 eta 77 gailendu zaizkie italiarrek bizkaitarrei, baina Mario Lopezenek multzoko 2. postuari eutsi diote. Ondo hasi zuen taldeak bidea Eurokopako multzoen fasean. Aurreneko 3 partiduetan, Virtus Boloniari eta Flams Karolori irabaztea lortu zuten, eta porrot bakarra jaso, multzoko lider Rotxebenderen aurkakoan. Mailari eutsi eta etxean garaipena lortzeko asmoz atera ziren gernikarrak malosteko kantxara, eta lehen zatian lortuko zutela ere bazirudien. Atsedenaldirako, 14 puntuko abantaila zuen pilatuta etxeko taldeak. 3. eta 4. laurdenetan aldiz behetik gora etorri zen Virtus Bolonia. Atsedenalditik bueltan hasi ziren aldea murrizten, eta 3. laurdenean etxekoek eustea lortu zuten. 11 puntuko aldearekin ekinda azken 10 minutuei. Italiarrek aldiz ez zuten etxi, eta 5 minuturen faltan markagailua 59an berdindu ostean, Gernikarrak baino gehiago izan ziren azken txanpan, eta 5 puntuko aldearekin heldu ziren amaierara. Multzoko beste partidan Rotxebendek lidergoa indartu zuen, Flamsi irabazi eta 4 lehiatik 4 garaipen lortuta. Horiek horrela, Lointe Gernikak hurrengo faserako sailkapena ematen duen 2. postuari eutsi dio oraingoz, baina lan egiten jarraitu beharko du, bertan mantentzeko. Eta kultura arloari helduta Ander Handia eta Nora euskal filmak ikusgai egongo dira New Yorken azaroaren 16, 17 eta 18an New York City Basque Film Festival jaialdiaren baitan emango dituzte 3 emanaldiak. Euskal kultura eta euskara estatu batuetako publikoari hurbiltzeko helburua du hitzorduak. 3 euskal film jarriko ditu New Yorken New York City Basque Film Festival jaialdiak. Azaroaren 16tik 18ra ospatuko da zita eta Ander Handia eta Nora euskarazko lanak emango ditu aurten 2. edizioan. 2019an abiatu zen jaialdia, euskara, euskal kultura eta konkretuki euskal zinemagintza estatu batuetako publikoari hurbiltzeko asmoz. Etxepare Euskal Institutuak babestutako proiektuak Asier Altunaren amama, Oier Arantzabalen margolaria, Telmo Esnalen Urteberrion amona eta Gorka Bilbaoren Jaialai Blues lanak eman zituen lehenengo edizio hartan. 2020ko etenaldiaren ostean 2. aldiari ekingo dio aurten jaialdiak. Honetarako Lara Izagirrek zuzendutako azken lana emango du lehen saioan, azaroaren 16an. 2020ko zinemaldian estreinatu zuten road movie honek Nora emakume gaztearen bidaia erakusten du. Aitite hil ostean bere errautsak amamarenak dauden tokira eramateko egindakoa. Proiekzioaren ostean, filmeko zuzendariak eta Unai Telleriak, EAeko estatu batuetako ordezkariak, solasaldia emango dute non publikoak ere parte hartzeko aukera izango duen. Hurrengo egunean, 2017, 2009ko Ander pelikula emango du jaialdiak. Roberto Castonek zuzendua, Bilboko zinegoak jaialdian estreinatu zen, landa eremuan bizi diren 2 gizonen arteko maitasun istorioa kontatzen duen lana. Azkenik, azaroaren 18an Jon Garaño eta Aitor Arregik zuzenduriko Handia film entzutetsua proiektatuko dute.
2017an estreinatu zen, Euskal Zinemaren Irizar saria irabazi zuen zintak eta 10 Goya sari ere bildu zituen. Netflix plataformak bere katalogoan gehituta nazioarteko sona ere lortu zuen lanak. ¿Es retrasado? Es vasco. Eta albiztegiaren amaierara helduta punk mugimendua RIP taldeko lagunak eta 80ko hamarkada gogoratzeko asmoz ez donk amaitu ekimenak hainbat ekitaldi antolatu egin ditu hilabete honetan. Kolpez kolpe zaioko lagunek egitasmoko antolatzaileekin hitz egin dute euren asmoa hobeto ezagutzeko asmoz. Ikus ezagun jarraian elkarrizketaren laburpena eta bueltan solazaldiari ekingo diogu, ez galdu. Hemen bizi zangunok punka, sasoi baten, eta RIPen inguruen eta sasoi horretan joan nintzien ero lagunei oroimena iteko ero egiten genuen 2 urtien behin, eta egiten dugu 2 urtien behin, baskari bat eta kontzertu bat, eta kartzen ginen, hemengo eta hango jentia. Joan zan urtean, toketan zan barriro ikie, eta txerra, RIPeko baterixa, bakarri bizidana RIPekotik, proposatu zigun zerbait gehiago egitea zezien 40 urte RIP azizala eta movimentu punka sasoi horretan azizalako. Eta orduen proposamen hori hasi ginen obatzen eta, hau da nadauko. Erakusketa sortu zen pizka bat, azaltzeko ero mai gainean ipintzeko zelako testu inguruan sortu zen punka arrasaten eta zer gure gau azaltzia, dana azaltzia zaila da, eta horregin gauen danon artien, bota gauen ideia pila bat, eta orduen daz, panel batzuk, antolatuta gaien inguruan, eta panel bakoitzian, azaltzen dau, gizarteko eta sasoi horretako, gune garrantzitsuenak, guretako lan azpimarratzekuek diezenak. Eta daude eginda argazkisakin, prentsa zatixak, joan garen topetan materiala, sasoi horretakoa. Izen da gehiago ez da, iritsi bat ematea baizik, eta mai gainean ipintzia zer gertatu zen momentu horretan. Erakusketaz gain eta egingo dugun kontzerturen batez gain, ulertzen dugu punka modu uniko zabalien. Punka ez da bakarrik krestak eta ez da bakarrik jarrera oldarkorra erolakua. Punka da gauza asko. Ordu saiatu gara plasmatzen hori beste euskarri batzutan bebai. Eta adibidez, mai inguruetarako gonbidatu ditugu, 3 gai hartu ditugu referente moduen, bat da euskera eta roka, izena luziagoa da, Zozoak Beleari Purbeltz jarri dugu, eta ekarriko ditugu 2 musikari eta kasetari da, horretaz aritzeko. Gero beste bat izango da feminismoa buruz, feminismoak eta roka, eta pixka galdera da 80ko hamarkatik zenbat egin dugun aurrera, egin ote dugun aurrera, ezta? Eta hor bekarra ditugu 3 aditu, soziologoa, kasetaria eta beste bat emaginiko kide bat. Eta gero 3. izango da rock and roll eta drogi etonk, esaten du drogi etonk, ez da droga da. Eta ekarra ditugu pikasetari eta musikari bat, oso veteranoak 3, berbain deixen apur bat, zelan izen da 80ko hamarkan roka itzen hastia, 6 bilbide gondan eta gaur egun zer dauen. Esan dako moduen, gara punka guztoko ero guretzat oinarrixea dan pertsona batzuk, oso belaunaldi desberdinetakoak, oso aberatza da hori, eta labur biltzen ginen esaldi baten Mondrauek badauka izena, izana, jatorria eta etorkizuna. Punka lehendi dator, hor dau, eta espero dugu jarraitzea, ez? Eta, ez donka amaitu bezaten dugu, begiratzen dugu atzera, baloratzen dugu lengua, baina beti be aurrera begira, ez? Eta pausak emonez. Gurekin gaur Carmelo, ondotorri, eta Eneko ondotorri beba, eskarrik asko gurekin egoteagatik, eta paso emango diogu lehenengo gaiari.
Gaur 13/13 epaiketaren azken auzi saioa izan da Madrilen. Orotara 76 urteko kartzelak eskatuak dituzte 6 euskal herritarrentzat. Euskal presoen aldeko mugimenduan eta abokatu giza etarekin lotura izatea leporatuta. Komentatu baino lehen ikus eta entzun dezagun informazioa. Amairo auziko epaiketaren azken saioa izan da gaurkoa. Uztailean abiatu zen epaiketa eta gaur bukatzea espero da. Hala, sententziaren zain gelituko litzateke auzia. 6 euskal herritar epaitu dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean euskal presoekin bitartekaritza lanak egiteagatik eta kokide izateaz akusatuta. 8 ziren hasieran auzipetuak, baina horietako bat Joan Mari Jauregi irailean zendu zen eta Julen Zelarainen akusazioa bazterustea erabaki zuen fiskalak. Espetxe zigor luzeak eskatu ditu fiskalak auzipetuentzat, orotara 76 urte. Gaur eta atzo defentsaren abokatuek hartu dute hitza. Hala, Alfonso Zenon, Jone Gorizelaia, Aiert Lararte, Ibon Altuna eta Jose Maria Elosu abokatuek azpimarratu dute ez dagoela frogarik auzipetuen kontra. Horregatik, eskatu dute frogak baliogabetzeko eta auzipetuak absolbitzeko. Defentsaren abokatuen argudiatzeak bugatu ondoren auzipetuek hitza hartzeko aukera izan dute. Baina erabaki dute hitz ez egitea Naia Zuriarrainek, Iker Sarriegik, Saio Agirrek eta Nerea Redondok. Jon Enparantzak eta Arantza Zuluetak aldiz hartu dute hitza. Biek defentsaren lana atzalotu dute eta horrez gain Enparantzak fiskalaren diskurtsoa gaitzetsi du eta lekuz kanpo eta gariz kanpo dagoela adierazi du. Zuluetak berriz berretsi du etakoa ez dela. Izan ere, Zulueta eta Enparantza etako buruak izatea leporatu zieten fiskalak eta akusazio partikularrak. Sarriegi eta Zuriarrain aldiz etako kideak jo zituzten eta Redondori eta Agirreri laguntzaile izatea leporatu zieten. Halaber, Jose Peralz fiskalaren esanetan eta ez da desagertu. Edonola ere sententziaren zain gelditu da epaiketa. Neurriz kanpoko zigorrak, urratutako eskubide asko. Epaiketa honetan anomaliak askotarikoak izan dira, ezta? Anomaliak? Hori baino gehiago da. Nik uste dut, orain ari nintzen ikusten da gogoratzen nuen duela urte batzuk, ni neu eta gu ere hor izan ginela, ez da toki berean, Audientzia Nazionala ditzen dena. Lehenengo anomalia larria da epaitegia bera. Audientzia Nazionala da frankismotik oinordetzan hartutako tribunal bat, eta tribunal politiko bat, eta epaiketa politikoak egiten dituna. Bigarren, epailea, Angela Murillo. Bueno, Angela Murillo epaile bezala deskalifikatua izan da, gogora dezagun, Europako instantzia judizialetan. Hau da, orduan, hori da epaiburu, ez da orain. Eta ikusten dugunez, fiskala bera, ari da esaten etaren partaide direla. Eta dio, eta ez dela desagertu, aizu, parkatu, zen mundutan bizi da hori esaten duen fiskal bat. Eta nola oinarritu daiteke halako planteamentu erabat irrealetan, jenteari gartzela zigorrak eta ez edonolakoak eskatzeko. Esan dut, hori anomalia bat baino gehiago da justizia sistema espainiarra disparate bat da. Une honetan da disparate bat. Eta epaiketa hau disparate bat da. Eta tamalez, disparate, nire beldurra da, zigorra jartzea gainera. Guri jarri zizkiduten, dezeukan esankarik ez bururik, da hoi ere, nire bildurra hori da, eta nire prebentzioa hor da. Benetan hemen planteatu behar dena da, noraino lotu behar gara justizia sistema politizatu eta erabat reakzionari horretara. Ez da hori da galdera, eta galdera benetan ez da erraza erantzuten. Bai, guztiz ados Carmelok esan duenarekin. Nik uste dut, mundu guztiak ureltzen duela ja puntu honetan Audientzitegi Nazionalean geltatzen dana performance utz bat dala. Mundu guztiak ez denean ez da Euskal Herrian, ez da abeltzaleak, ez da abeltzaleak, Espainiara dan jendea, Espainiako jendea, mundu guztiak badaki bertan geltatzen da ez dela justizia. Ez justizia bezentzu moral etikoan, baizik eta prozesu bezala. 11.000 hankasartze, 11.000 aldiz ikusi dugu nola hartu diren erabaki evidente ezala injustuak zirela. Nola Europak esan dauela
prozedura aldetik, gauzak txartu egin direla. Frogak ez diren gauzak, froga bezala aurkeztu direla. Nola epaiak direnak, perituak eta bat direnak. Mundu guztiak daki hau performance bat dela. Nik uste dut hortik abiatu behar garela. Eta hortik abiatuta, jakin, niretzat anomalia handiena da, ez da anomalia, fondoan badakigu, zer nolako disonantzia dagoen herri honek bilatzen duenaren artean dala aurrera egitea, pasu bat egitea, edo pasu asko emotea aurrera, hainbat gaietan eta gure arteko elkarbizitzan aurrera pasuk egitea, eta ez dut esango Espainia bere osotasunean, noizik eta Espainiako hainbat botere faktikoek hor geratu nahi diren. Eta hor geratze horretan, kondenak egon aldira, eta hor geratze horretan jendearen bizitzak trunkatzen dira, eta hor geratze horretan jarraitzen dugu oraindik ere makroepaiketen irudiak ikusten. Tristeza da sentitzen dutena hau entzuterakoan, baina ere impotentzia puntu handi bat. Ze badakigu urteetan gertatu da, eta urteetan igual gu da logika batean, ulertu alzan. Baina momentu honetan, gu da logika bakarrik geratzen den, bodere faktikoen batzuetan, zer ari gara egiten, zer ari egiten Madrilen. Bai, hone dauka parkatu gehitzea puntu bat, baina gehitu beharrekoa da. Dauka gainera larritasun puntu gehitu bat, ez? Horre epaituak, epaituta zigortu nahi dituzten horiek nagusiki abokatua dira. Hau da, defentsa lana egin izan dutenak, ez? Alako instantziatan, ordan, orain ez da zigortzen zuzenean, etako partaide izan direnak edo balizko etako partaide zirenak. Hortik pasa ziren politikari eta kargu instituzionalak epaitzera eta zigortzera gure kasuan bezala, ez da? Niri egin zidaten akusazio nagusia zen Europako Parlamentuko diputadoan nintzela. Hori harri-harria da. Eta orain hau ezer, abokatua direlako. Esan edut, disparateak hartzen du dimensio bat, zebenetan, nik ez dakit, balorazioak egitea ere zaila da. Nik uste dut, justizia sistema bera, sistema hori zalantzan jarri behar dugula, eta erabat kuestionatu egin behar dugula, nik uste. Bai, auzizaioak gaur bukatzea espero da. Epaiketa zaritzeko Aitxol Azla abokatua izan dugu Eguerdiko magazinean gurekin. Aurrikusi daiteken ebazpenaz eta itxegiteko eta alaze mintzatu da gurean. Ez da bate derreza ebazpena aurre ikustea eta are gutxiago audientzia nazionalari buruz hitz egiten ari garenean. Holako irregulartasun eta frogak ezagertzea askotan ikusi izan ditugu eta askotan ez du kontuan izan tribunalak. Nik, eta hau hausnarketa bat da, ez dauka inolako zer ikusirik honekin, nik uste dut, bai agian epaileek bere ebazpen hartzerakoan ikusi behar dute baita ere ze egoeratan gauden, ze legeak egoera sozial eta momentu batean aplikatzen direlako. Aitzolek dio legeak egoera sozial eta momentu konkretu batean aplikatzen direla. Hori litzateke subiektibotasun puntu hori aplikatzea? Baina subiektibotasuna badago legaren baitan. Fiskalak esaten duenean eta aktibo dagoela, hori subjetiboa, baina subjetiboagoa da, are gehiago argi eta garbi ez dagoenean. Ez da bakarrik frogak gauza batzuk dira. Baina sententziak eta gero sententziaren nondik norakoak hori guzti soziala da. Are gehiago, herri honetan ditugu 11.000 ikerlari, 11.000 esperto hitz egiten justizia transizionalaren inguruan. Orain dela hilabete batzuk, iparraldetik Antxon Maiak ikerlariak aurkeztu zuen tesi bat honen inguruan, Euskal Herrian nola aplikatu. Dauz, Jose Ramon Bengoetxea horren inguruan hitz egiten, dauz politikariak, dauz, hori esan dago, ikerlariak, espertoak, badakigu egin aldala. Legea aldatu barik, ganera. Ez da legea goitik bera aldatu behar. Egin aldala, beste leku guztietan edo gehienetan gertatu da. Gertatu da Farkekin Kolombian, gertatu zen Irlandan. Segurenik, Frantzian egongo dira hor mugimendu batzuk, bai Euskal Herriari begira, bai Korsikari begira. Eta Madrilen, Madrilek biltzen da botere faktikoen sektore bat, honen aurka egiten guztiz. Eta hori erabaki ere subjektiboa bat da. Frogetan oinarrituta edo frogetan oinarritu barik, baina guzti subjektiboa ere bada.
Begira, hemen gertatzen ari dena da fenomeno bat benetan aipagarria eta azpimarratzeko modukoa. Eta da, Espainiako justizia sistema bera epaitua dala gerota gehiago nazioartean. Eta galdu egiten du gainera epaia. Esan nahi dut, zigortu egiten dute Espainiar justizia sistema. Angela Murillo lehen esan duguna, zigortua izan da, Estrasburgoko epaitegian, zigortua izan da. Da epaile batek, halako zigorra jasotzen duenean, egin beharko lukeena estatua da zesatu. Hau da, kendu hortik da ez, hor dago berriro. Eta gainera ez edonolako lekuan, ez da? Bueno, Nazio Batuen erakundeak zigortu egin du Espainiar justizia behin eta berriro. Nazio eskubideen aldetik, hain zuzenen, Nazio Batuen erakundeak Genevako batzordean, behin eta berriro. Europan, Bruselan eta Luxemburgon, Europar Batasuneko tribunalek, epaitu eta zigortu egin dute justizia sistema. Eta horregatik daude berriro ere atzerriratu politikoak Europan, Kataluniako kasua. Orduan, justizia sistema bera da legitimazioa galtzen ari dena Espainiar estatuan. Da nik uste horrek ondorio politiko batzuk izan behar ditu. Ez ditu, orain berritu dute auzitegi konstituzionala eta ikusi duzu, nolako berrikuntza ipini duten, berrikuntza diot, zeo zer esateagatik, ze epailerik okerrenak, karkamalenak ipini dituzte berriro. Hor, hau da, legitimazioa galtzen ari da era bat justizia sistema hori. Da nik uste horrek ondorio politiko batzuk izan behar ditula. Hau da, Euskal Herritik pentsatu behar dugu ze ondorio politiko izan behar duen horrek. Nik uste dut benetan arazo politiko bihurtzen ari da, beraiek bihurtzen dutelako arazo politiko. Eta arazo hori konpontzeko, norren esku dau, adibidez, hori konpontzea, edo aldatzea? Galderona da. Ez da soilik gobernu batek tekla bat emunda hartzen duen erabaki bat. Eta ere gehiago ikusten dugun Madrilen dekogun gobernu zentzu horretan ahula, presio asko ditu. Baina argi dagoena da, alde batetik, ezin dela onartu, hain modu evidentean, judikaturatik politika egitea, politika partidista egitea, eta bestetik, eta ikusi dugu justu aste honetan auzitegi edo tribunal konstituzionalarekin, nola argita garbi lotsagarriak izan diren sententzia batzuk, aurkeztu diren meritu bezala, saltzeko auzitegi konstituzionalean esanez sententzia pioneroak zirela. Aurrerako, nola sententzia pioneroak? Si honek Europa etorriko, eta ez bada Europa etorten, da Europa forma eta oso modu estriktuan egiten dituelako bere paiketak, baina evidentea da kolokan daudela sententzia horiek, baina ez. Orain, sententzia dudoso horiek dira pioneroak. Eta hori saritzen da. Eta saritzen da. Bai PPek, bai PSOek saritu ditu. Biek, ezin dugu gaztu, ezin dugu gaztu orain Garzón epaiak, epaile horiak izan duen ibilbidea eta nolako diskultza dekogun gaur berarekiko. Marlaska beraren kasua ere, orain ministroa dela. Hau, nola aldatu ez dakit, baina argi dago aldatzeko gogoak ez daudela. Begira, galdera oso ona da, baina oso urrun garamatza, erantzunak, hori pentsatu behar dugu behira. Demokrazia klasiko edo formalaren ikuspuntutik hiru botere daude nagusi, ezta? Hain zuzen ere, esekutiboa, legegilea eta justiziagilea. Orduan, estatu demokratiko batean, hiru oinarrietatik bat, hiru zutabetatik bat da justizia sistema. Horrela baldin badago Espainiako justizia sistema, horrek esan nahi duena da, zalantzan jarditekela era bat Espainiar estatua demokratikoa dela. Eta zalantza hori ez dugu batzuk planteatzen, hau da, ez hemen komentarista batzuk, bezik eta ari da planteatzen ikusi dugunez, praktikan, bai hemen eta bai nazioartean, ez da. Claro, orduan, arazoa oso larria da. Eta ez dauka konponbideri zergatik. Bestea beste, Espainiar estatuan politizazioa hain da larria eta hain da ondia ze, justizia sistemaren oinarriak, auzitegi konstituzionala da, goren mailako epaitegi bat, erabakitzen dute alderdi biren arteko negoziazio batean. PP eta PSOek erabaki dute. Eta gainera negoziazio horretan, PPek jarrera erabat itxia eta erabat erreakzionarioa jarri ondoren,
PSOEk amore eman du, eta hola esan du, amore eman behar izan dugu, bestela ezin zen berritu justizia sistema. Bueno, horren menpe badago justizia sistema batzuk esango didazu, ze berme demokratiko dagoen estatu horretan. Ez dago berme demokratikorik, oso larria da. Oso larria. Nola konpontzen da? Begira, konponbide arrazional bakarra nire ikuspegitik, eta horregatik esan dizut oso sakon goazela honekin, estatu horretatik aldegitea da. Horrela, argi esan da. Hori da nire ustez konponbide arrazionala. Karo, ez da edo zer esatea, baina hola da, esan edot hola da. Zuk demokrazia nahi baduzu eraiki, eta horko demokrazia sistema horretan, etxearen iruzutabetatik bat utzik badago, zuk esango didazu, etxe horrek ze konsistentzia daukan, hori da, egoera. Carmenok esan dakoarekin batera, askotan hitz egiten dugu eta ere oso importantea da, zelarria dan, gehien bat, botere ejekutibak, botere judizialean esku hartzen dauenean. Baina fenomenoa, kasu honetan, kontrara garama. Zera, nola, botere judizialak, politika legeian eta ejekutiboan esku hartzen duen. Eta hori ikusi da Euskal Herriaren kasuan, baina ikusi da orain Podemosen parlamentariarekin nola epaileek erabaki dute oso modu arraro, eta arraro hitzara biko dut, oso modu arraro baten kendu duten, ikusi da Brasilien nola esku sartu duten Dilmaren aurka eta Lularen aurka, ikusi da Argentinan, ikusi da hainbat lekuetan, eta hori ona heltzen ari da. Heltzen ari da, hemen basegun aspalditik, baina orain orokortzen ari da. Orokortze horretan nik uste dut alarma gorri batzuk ja piztu dira, Euskal Herriaren kasuan, Euskaldun hauek, Kataluniaren kasuan inkluso, Katalan hauek, baina orain orokortzen ari da, eta orokortze horretan arriskua oso handia da, eta horri norbaitek frenoren bat jarri beharko dio. Segurenik justizia eta sententziak zeri hartzen, zer ez duzin dugu aztu sententziak baiek idazten dituztela. Baina gero sententziek bete behar dituzte, bete behar dituztenak. Igual izan alda, Espainiako kasuan orain gertatu dana Podemoseko parlamentariarekin izango zen parlamentuko presidenteak, edo dena delakoa. Eta interpretazio hori, sententziaren interpretazio hori, nork egiten duen ere oso importantea da. Eta estatuak nola zejarrera duen zirkulo eta mekanismo kompleju hauetan oso importantea da ere. Orain gaia zeldatuko dugu, baina Euskal Herrian puri-purian dauen beste gai bati helduko diogu. Abiadura handiko trenaren obrekin aurrera egiteko asmoz bilera egin dute gaur goizean Gasteizen. Iñaki Arriola garraio sailburua, Raquel Sánchez Espainiar garraio ministroarekin bildu egin da. Alde batetik, AHT-aren Bilboko eta Gasteizko geltokiak lur azpitik egingo direla bermatzeko, eta bestetik hiriburuetarako sarreren lanak Eusko Jaurlaritzak egiteko. Bide bat jarriko dugu eta bueltan komentatu egingo dugu. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkako trenbideekin aurrera egiteko akordioa itxi dute Jaurlaritzak eta Madrilek. Iñaki Arriola sailburua Raquel Sánchez garraio ministroarekin bildu da. Lanbilera horretan bi erakundeek Euskaliaren obrak zer egoeratan dauden aztertu dute, baita epe laburren egingo diren urratsak ere. Ildo horretatik bi erakundeek abiadura handia Gasteizera eta Bilbora lurpetik iristeko konpromisoa berretsi dute, eta trenbideen azpiegitura berria lehen bailen martxan jartzeko asmoa adierazi dute. Eta zuzenean egongo gara bere eraikuntzan. Bai Bilboko sarrerako obretan eta baita Gasteizko sarrerako obretan ere. Bilboko kudeaketa gomendioa ontzat heldu dugu dagoeneko gure sailetik eta orain pausu administratiboak eman behar ditugu. Raquel Sánchez ministroak aditzera eman du ministerioa eta Eusko Jaurlaritza beste bi kudeaketa mandatu azkentzen ari direla. Jaurlaritzako obra horiek kudeatu ahal izan ditzan Gipuzkoako tartearekin jada egiten duen bezalaxe. Arriola sailburuak azaldu duenez lehen kudeaketa mandatua Zaratamo eta Kantaloja sarteko tunela egiteko mandatua izango da, abiadura handia bertatik sartuko baita Bilbora. Akordioa itxita dagoia da azken xehetasunen eta bi erakundeetako pauso administratibo eta juridikoen zain dago. Bigarren mandatuari dagokienez Eusko Jaurlaritzak Arabako Arkautiko korapiloaren zati baten eraikuntza proiektua eta obra egin ahal izango ditu. Euskaliaren puntu horretan urrats berriak egingo dira laster Radifek hurrengo asteetan lizitatuko baitu abiadura handia Gasteizera iristeko oinarrizko proiektua. Bien bitartea Madrilera joan da Joan Mari Aburto Bilboko alkatea bere aldetik.
Aspalditik ari zen eskatzen bilera Bilboko sarrera eta geltokiaren etorkizuna argitzeko, eta Madrilen bildu da Isabel Pardo Garraio mugikortasun eta hiri agendako estatu idazkariarekin. 10 urte baino gehiagorako atzerapenak, ez da, Carmelo? Begira, barregura ematen dit, eta egingo dut txeste errez bat, ez da. Arriola sailburua hor badago, zer atera daiteke gaizki? Dana. Hau da, dana. Begira, Arriola sailburua, nik ez dakit nola jarraitzen duen sailburu izaten, benetan, bueno, ze gertatzen da, EAJ eta PSeren arteko itunak nonbait dana aguantatu behar du. Baina Arriola sailburua gogora dezagun berte reziklineko arduradun politikoa da, zuzenean. Hor gertatu zen guztiaren ardura politikoa bera dauka. Gero etorri zen Donostiko metroa. Metroko obratan zuloak, aurrekontua ez dakit nola disparatu zen, eta orain, zer eta tren lasterra edo abiadura handiko trenaren obratan zahartzen da, ez da zer atara daiteke txarto. Benetan komikoa da, begira. Abiadura handiko trenaren inguruan, 10 urte esan duzu, 34 urte hasi zenetik proiektua. 34 urte daramaten. 10 urte baino gehiago. Bai, 34 proiektua planteatu zenetik, hor Tolosan igreko famatura, Tolosan lotura, eta hori guztia. Oraindik ez dakiten noiz eta nola amaituko den, noiz eta nola. Bilbon, azken okurrentzia, okurrentzia dira, izan da nola ez duten adostasunik, trenaren geltokia lurrazpian egiteko, hartu dute erabaki bat, barregarria nonbait. Abiadura handiko tren bat geldituko da Bilbon bari Basaurin. Da Basauritik Bilbora datozena bajatu beharko dute eta bestelako tren bat hartu Bilbora llegatzeko. Benetan nik ez daki barre edo negar zer egin, ez da honekin. Eta gero dirutze ikaragarria, zue badakizue, orain, onartu berri, edo onartzeko bidean dauden, aurrekontuetatik zenbat diru ematen zaion abiadura handiko trenari EAen? Erdia baino gehiago. Hau da, inbertsio guztietatik 325 milioi ematen zaio trenari. Eta denetaren inbertsioa dira 578. Hau da, erdia baino gehiago ematen zaio trenari, hau da, zulo beltz horri. Nik ez dakit, inork pentsatzen duen apur bat modu razionalean proiektu honen inguruan. Ez dakit, ez dagoen norbait esaten duena, egin dugun disperatea hori da, ea nola bermoldatu aldugun, baina mesedez gelditu hori. Eromen hori, ze eromena da. Egundoko triskantzak egin dituzte, ez esateagatik, ondorio ekologikoak eta bar, ez da, egundoko triskantza, baina gainera da zulo bat, dirua sartu eta inork ez daki, ze erabilera funtzional izango duen, benetan. Lehen esan dozu puri-purian dagoela debatea eta niri ere grazia mondozte. Horrein dala egitzea aurkitu nun, ni jaio baino lehenagoko ni 1993an jaio nintzen, 28 urte ditut. Oraindik 5-6 urte falta ziren, eta irakurri pasan egunean eguen hemerotekan gauza bat bilatzen, eta justa aurkituz nun aldizkari bat, Bilboko aldizkari bat, nun jaltzen zuen, nola helduko zen la alta velocidad a Bilbao llega. Holan, presenta garera jaltzen zuen, llega. Eta pasatu dira 28 urte baino gehiago, eta itzagoten gaude, nun dau. Eta ganera ez da, zikliko da, aurrekontu, Espainiako gehiagat, Espainiako aurrekontuak heltzen direnean, aurrekontuak heltzen diren bakoitzean, hitz egiten dugu abiadura handiko trenaren inguruan. Azken 4 urtetan nola sartzen den Bilbora, baina da ziklikoa. Eta bitartan zer egiten da, dirua sartu. Eta sobrekosteak. Dira 10 urteko atzerapena, baina ez da bakarrik 10 urteko atzerapen bat dagoela obraetan, gertatu alda. 10 urteko atzerapen bat bere gainkostuekin. Eta oraindik jarraitzen dugu ordaintzen. Noiz arte, zizke amaituko da, eta hori jaekin da kalkula, amaituko da, eta amaituko dute, ez dakigu noiz oraindik, ikusiko dugu noiz, eta obsoleto egongo da. Ez da soilik ez dara egongo konektatuta ez Frantziarekin, ez Madrid, ez Parisekin markatu, ez Madridekin, ez da hori soilik izango. Izango da, trenak zaharkituta egongo direla. Hori gertatu da, trenbidea bera, karrilak zaharkituta egongo direla. Zer broma da hau? Ez que barre egiteko da, ze negar egiten badugu, ez dakit, milioi pila bat negar egin behar ditugu. Barre egitekoa da, zer da broma hau? Bai, da bitartean, beste galdera bat dago, zer egin da zer ez den egin. Begira, ni honai 6 urte bizitzen Belgikan, eta Belgikan esate baterako trenen sistema oso ona da.
Baina ez abiadura handikoak, ez, tren arruntak esango nuke. Hau da, garraioaren oinarri bat, bide batez esan da askoz ere ekologikoagoa, kotxea baino, eta hori da orain daukagun gerota larriagoa den arazo bat, bueno, tren sistema oso ona da. Eta hori da, mugitzen zara, normalean jentea mugitzen da trenez, baina tren arruntetan. Claro, hemen urtea pasadira, Enekoren adina eta gehiago, berak esan duen bezala, eta ez dugu konpondu Bilbotik Donostira trenez joateko bide normal bat, arrunt bat, baina Bilbotik Durangora ere, ez do Bilbotik Bermeora, esan nahi dut, ez daude, Bilbotik Gasteizera nor doa trenez. Esan nahi dut, ez dago sistema, oinarrizko sistema bat, komunikazioa, bide batez esan da auto asko eta kamioi asko eta asko kenduko lukena errepidetik adibidez, eta gero komunikazio normal bat, Bilbo Iruña, Baiona, esan dut, izan beharko lukena. Euskal Herriaren, bere dimensiotan, Euskal Herriaren artikulazioa ez dator tren lastere da abiadura handiko tren honetatik, ez dator hortik, dator trenbide normalak, egokiak, funtzionalak eta indartsuak egitetik. Belgikan dauden bezala, dimensioan da tamainoan, hor kokatu behar gara. Inork ez du buruarekin pentsatzen hemen gobernuetan. Benetan, harrigarria da. Edo, ze gertatzen da, esango dizu, nik klabe bat emango dizut, ikaragarrizko negozia daude hor. Eta gerota gehiago, administrazio batzutatik, batez ere eskuinakoak eta konservadoreak hemengoa bezalakoak, siglak gora bera, baina erabat konservadoreak eta eskuinekoak dira, jokabidean, ordan, ze begiratzen dute, ea nola egin daiteken negozio ikaragarria deskomunalak egin, eta gainera jenteari kendu erabaki almena. Hori da. Ze, klaro, abiadura handiko trenaren erabakiak ez daude gure herritar arrunton eskuetan. Baina hori ari da ekonomiaren arlo guztietan. Orain ni oso kezkatuta nago ura bera, uraren administrazioa eta kudeak eta monopolio bihurtzen ari direlako eta privatizatzen hemen, Bizkaian. Ikaragarria da, begira. Gu herri txikietan uraren suministroa ziurtatua geneukan, ean adibidez, bertan iturriak eta uriturria dauzkagulako, eta zera, nahikoa da hor daukagun, eta behartu egin gaituzte herri guztiak monopolio batean sartzen da, Bilbo Bizkaia ur partzuergoaren monopolioa. Eta ze gertatzen da, behartzen gaituzte, hemendik aurrera, Ebro, Ibaiko uretatik hartzen ura. Horrek ze ondorio dauka? Eskapatu egingo zaigu uraren kudeaketa guztia estatu mailako bihurtzen delako. Eta estatu mailako bihurtzen denean, hor konpon Mari Anton ezin dugu erabakirik hartu. Danetan, abiadura handiko trenarekin hori gertatzen da. Hau da, inbertsore nagusia estatua da. Claro, eta erabaki estrategikoak estatuak hartu beharko ditu. Orduan, gure erabaki ahalmena urrundu egiten digute. Gure administrazioak omen direnak. Larria da, oso larria da. Nik kontu bat, trenaren garrantzia ipatu du. Trena da, duda barik, ez da antzineko garraiobide bat, da etorkizuneko garraiobidea. Eta hori badakigu eta badaki mundu guztiak. Baina zer nolako mugimenduak egiten dira Euskal Herriaren baitan. Eta earen baitan. Jendea doa Bilbotik Donostira lanean? Jende asko bai. Eta jende asko hartzen du autoa hori egiteko. Baina zenbat pertsonak enduko ditu errepidetatik atzetea? Ze presiotan? Ze koste orokorrean? Atik, joateko, Garmenok aipatu du, Bilbotik Durango edo Bermeora edo Balmasedara, hartu trena, ikusiko dozu nolako ibilbideak egiten dituen. Bilbotik Gasteizera, imposible, claro, hori ahaztu. Iruñara, imposible, ahaztu ere. Eta Donostira, 2 ordu eta erdiz, hori nahi baduzu trenean, egin aldozu, baina hori bidai turistiko bat da. Zergatik ez ditugu begiratzen benetan zintzuk diren herritarrek egiten dituzten zirkuitoak eta trenar horri erantzuna emoten. Zaina, Karmelok esan du beste gauza bat. Zer egiten ez dan diru horrekin. Baina nik beste gauza bat esan dut. Zer bai egiten dan. Eta zer egiten da, Ibaitik azpitik pasatuko dan beste errepide bat Bizkaian justo eskumaldea eta ezkerraldea lotzen. Hau da, trena etorkizuna da. Etorkizuna danez atzetea egingo dugu. Hoi bai, desplazamendu txikiak egiteko egingo dugu beste errepide bat. Egingo dugu superzurra, handituko dugu superzurra. Orduan, hor apostua ez da trena. Apostua da, abiadura handiko trena, obra zehatz batzuk eta interes zehatz batzuk. Trena etorkizuna da.
eta etorkizun bezala tratatu behar da, ez broma bat bezala edo fetitze Y hori bilakatu dan bezala. Nik, eta imaginatzen dut gai ezatuko dugula, amaitzeko esango dudana da oso pozik nago gaur goizean edo atzo Ortuzarrek emondako hainbat deklarazioekin. Hori da barkatu, hori da hemen dekogu bideoa ikusteko hori zan urrengo pausua, así que perfecto komentatzeko, jarriko gu bideoa entzuteko eta komentatuko dugu. ¿Cuándo vamos a poder disponer de una infraestructura en la que hemos gastado tantas energías y tanto dinero y que ahora es pues poco menos que un bidegorri? Las vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre, ha sido lo del tren, ¿no? Baina, entzun dudan esan dut, baina zer egin da Ortuzarrek? Orain zer da, ekologistak martxaneko edo eguziko bozera maia, ze hau da, Euskal Herriko mugimendu ekologistak daroana esaten oindara zenbat, 20 urte egitzienez, ez da, nik memoria dekonetik, eta bapaten esaten du berak, bai, mundu guztiak daki desastre bat dela. Nik goratzen dut, nire etxeko afariak, gabonetan, familiarekin hitz egiten, eta zede batak sortzen ziren, ni 14 urte nituenean, HT-ren aurka, klaro, izan, eta beste batzuk defentsa ez, baina helduko da 5 urte barru, egin dira estudio asko, eta nork defendatzen du orain hori, ez gehiaztu egiten ez da Ortuzarrek, eskerrik asko, alde batetik, arrazoia emotagatik Euskal Herriko mugimendu ekologistari, eta bestetik, zeu zara hor negoziatzen dagoena, ze Madrilen hau negoziatzen, jarri konponbideren bat, ez dakit ja garaiz gauden egin diren infrastruktura guztiak beste gauza batzuetara bideratzeko edo zerkaniazko trenetara bideratzeko, ez dakit teknikoki nola dagoen dauzen puntu honetan obrak. Baina egitzenez, horrelako diskurtso bat botako baduzu, egin lotza pizkaekin, humiltasun pizkaekin, eta onartu, bai, txarto egin genuen, proiektu hau ez genuen inoiz txisteratik atara behar, eta behitu, orain, ahal dugun oberen egingo dugu. Ez egin horrelako diskurtso bat egitzateko, ez, Bilbolitik pasatu behar da, lurperatu behar dugu, eta gainean dagoen lurraldetan egingo ditugu pizuak, supermerkatu bat, eta 3 hotel. Badakigu zertara jolasten ari garen bakoitzak. Baina hemen falta da koherentzia azken finean, horren ondorio logikoa izan beharko litzake, bueno, eta ondorioz dimititu egiten dut, ze desastre hori guk egin dugu esan beharko luke, ez da? Bueno, tira, koherentzia falta ikaragarria, iruditzen zait. Eta zergatik orain diskurtza hori? Zergatik justu momentu honetan hori botatzea? Berari galdetu beharko zaio, baina benetan harrigarria da, esan edut. Harrigarria da, ze horrek aitorpen bat dakar, da aitorpenak ondorioa dakartza, nik esan dudana, dimititu egin beharko lukete, eta esan, bueno, datozela beste batzu gobernatzera. Seguk egin duguna da, desastre bat. Nik uste dut, alde batetik idalako jarri dute familia afari bat, justo buruan daukat, zer defendatzen zuten lehen eta zer defendatzen duten orain, eta segurenik bardinak gertatu zaie. Ja evidentzia inandia da, ja ez dira txostenak dauzela mai gainan, ez, ja dira, 10 urteko atzerapenak, ez dakigu noiz helduko dan, eta alde batetik, mantentzea diskurtsoa gauzako oso ondo egiten ari dira, zaila da. Eta bestetik segurenik, bueno, nik uste ez zuela pentsaetan hainbeste garrantzia izango zutela deklarazio horiek, baina nik uste dut doazela gehien bat Espainia presionatzera, Espainiako gobernua presionatzera hau itxi behar dugu, hau itxi behar dugu, hau itxi behar dugu. Arriola egotea sailburutza horretan ez da kasualidadea. Alderdi sozialista egotea mugikortasunean segurenik ez da kasualidadea. Urbanaketak interes partidista eta pertsonal eta struktural batzuk atzean ditu. Eta segurenik hor interes batzuk ditu. Hau ez da mea kulpa bat. Guk horan irakurri aldugu ja, graziaz, baina hau ez da mea kulpa bat. Hau da, Madrid jarri diru hemen, zehagitzi behar da, eta aurrekontuen giltza guk ere badeko guz. Baina ez da lehen aldia EJak horrela jokatzen duela ere. Gogoratu behar dugu, ja denporan apur bat urrun gelditu da, baina Lemoiz eta zentral nuklearren plana. Hau da, EAJko buruek esan zuten, baina nola, zentral nuklearrak ezinbestekoa dira, bestela zer nahi duzue? Asa jaten ibiliko gara, arzaiuz, dixit. Asa jango ditugu, ze etorkizu nahi duzue zuek zentrali gabe. Bueno, gero,
sorionez, herri mobilizazioari esker, da borrokari esker, bertan bera gelditu ziren, da orduan bai, aitortu zuten, bueno, desastre bat zenura. Hau berdin, ez da, nik uste dut, hain nabarmena da, Arriolaren aren aipatu dut, ez du jarraituko, baina hain da nabarmena, hau da, beraien gobernuak, beraien koalizio gobernuak egin duela desastre hauze, bueno, aitortu beharko dute, baina horrek ondorio batzu dauzka. Aitorpenak ondorioa dakartza. Da nik uste ondorioak asumitu beharko lituzketela. Gure gobernuak ez du balio, datozela beste batzu gobernatzera. Hori da ondorio logikoa. Eta beste trenbide bat egin dezaten, ez hau baizik eta Euskal Herria behar duen tren sistema, eta bar, eta bar, eta bar. Hau da, razionaltasuna falta da administrazio hauetan. Interesak sobera daudela. Interes pribatuak eta negozio interesak sobera daudelako, eta monopolioak eta botere faktiko berriak sortzea. Hori da EAJak daraman bidea zoritzarrez da tamalez. Botere faktiko berriak, monopolioak eta gerota urrunago gelditzen den gauzen administrazio agentearen gandik gerota urrunago. Nik uste gaixotasun larri badala Euskal Herrian hori, larria. Eta interesen arira, zu komentau egin duzu lehen, Donostiako metroan antzeko edo pareko interesak egon ziren bebai atxetik, ez da, edo egon badira. Bistan da, Donostiako metroan egundoko diruzuloa egin dute, aparte zulo fisikoak, ikusi duzue, baina egundoko diruzuloa dago, egundokoa. Eta inok ez daki esplikatzen oraindik zergatik eta zertarako behar duen Donostiak era horretako metroa. Bilbo handian metroak oso emaitza ona dituta oso interesgarria da. Donostia, hiri turistiko txiki horretan metro horrek ze funtzionalitate dauka, ez da inok ez daki esplikatzen. Bueno, hola egiten ari dira gauzak. Interes partikularra daude, eta talde eta lobby interesak, eta hori da sakoneko arazoa. Hemen lobbyak sortzen ari dira, da badakigu lobbyak sortzen direnean gizarte batean ze gertatzen den. Demokrazia soziala pikutara doala. Hori da arazoa. Eta nik dara bere testuinguruan jarriko nukez. Segurenik Bilboko metroa bere garaian beste modu baten planteatu alzan, Bilboko tranbia beste modu baten planteatu alzan, HTA bera beste modu baten planteatu alzan, Supersur eta bar. Baina nik uste dut bere testuinguruan jarri behar dugula dana, eta zer nolako aldaketa emondan herri honetan azkenengo 30 urtetan. Eta raroa nik horren inguruan hitz egitea, baina gogoratzen badugu 2001an zer genuen politika gintzan, ez hemen baizik eta Europa norokorrean, eta Jesus Gil telebistan, jacuzzi batean emakume zinguratuta gehiengo absolutarekin irabazten, eta nola ditzen zen hau beste ministro bat jipoitu zuena, eta iruzuragatik ere kondenatuta egon zana europarlamentario bezala atera zen, ez zeitatako orain bere izena, el de las galletas, ez dut gogoratzen. Superbanez jantzi zena. Hori da, eta, claro, Augustia hortik dator. Ezin dio gure buruari iruzurrik egin. Momentu horretatik dator. Da geure Berlusconi txikiak, hemen beste kultura bat, beste kultura politiko bat, beste gizarte bat, katolikoagoa dinot, kontserbadoreagoa, askoz modositoagoa eta bar, dekugu, baina horreako makroproiektuak, garai horietatik datoz. Jose Maria Ruiz Mateos. Hori, Ruiz Mateos. Gauza batzuk ondo atara ziren, bere ondorioekin, eta ondorioen inguruan ez dugu inoiz hitz egin. Metroak zer eragina izan dauen, hainbat komarkak eskualetan ez dugu hitz egin inoiz, Guggenheimak izan duen eragina Bilbon eta Bilbo handiko turistifikazioan eta hirugarren sektorearen edapenean ere ez dugu inoiz hitz egin, baina hortik datoz. Eta gauza batzuk egin dituzte, zergatik proiektatuta daude. Proiektatuta egotea esan nahi du dirua dagoela, dirua esan nahi du interes batzuk dauzela, egin behar dira. Beste gauza batzuk bidean utzi dituzte, baina batean atara dituzte barriz Urdaibaiko Guggenheima bezala, nor nahi du gaur egun Guggenheim bat beriria. Zintzuak izango gara. Eskandinaviako hiri batean jaz dugu datzen zinetan, ez esan zioten Guggenheim bat edukitari, zekiten zer nolako eraginak, bigarren mailako eraginak izango zituen. Baina hemen bere garaian atara ziren proiektu izar batzuk jarri zituzte eta beste batzuk oraindik arrastatzen ditugu. Eta atzetea da horren oinortzekotza. Eta ezin dugu hori ahaztu. Hau dator, ikusi dugu nahin bat aldiz, Valentziako eta Murtziako eta Mediterrane osoan emondan pelotazo garaiko logikak dira. Eta
gizartea damutu da, eta ematen du Ortuzar damutzen ari dala ere. Emoten du gitzenez. Bueno, onaino heldu da gaurko sorazaldia, mila esker gurekin egoteagatik, eta zuek gogoratu bihar 9:00 gutxitan hemen egongo garela berriro, gakoak saioan. Mila esker eta gabon.